Gaur Euskal Herria Bilduko komunitateak osasungintzaz hitz egiteko jardunaldia egin dugu. Osasuna herritarron kezka nagusietako bat den heinean Euskal Herria Bildurena ere, gurea ere, eta horregatik eta zentzu honetan osasun lege berria legegintzaldi honetako erronka nagusienetariko bat izanen da. Testuinguru horretan, Nafarroako gobernuak aurkeztu duen osasunari buruzko foru legearen aurreproiektua aukera bat da, gure ikuspuntutik, gure gizartearen egungo eta etorkizuneko beharrei benetan erantzungo dien osasun sistema publiko bat diseinatzeko. Aurreproiektua hobetzen laguntzeko eta horretan eragiteko asmoz, azken hilabeteotan Nafarroa osoko osasun arloko eragile sozial, profesional nagusiekin bilerak egin ditugu. Baztanen, Tuteran, Lizarraldean eta hemen Iruñan izan gara bertako errealitatea arazoak, kezkak hobe ezagutzeko. Egoeraren diagnostikoa partekatu dugu eta legearen zirriborroa aztertu dugu. Ordezkari sindikal guztiekin, osasun publikoaren aldeko plataformako ordezkariekin eta osasun bidea arduradunekin. Eta gaur amaituko dugu erronda hau, egindako lana gure oinarrekin partekatuz. Lan hori egin ostean ondorioztatu dugu lege aurreproiektuak alderdi positiboak dituela. Zalantzarik gabe aurrerapena dakartenak, baina hobetzeko tarte handia duela ere bai. Osasun lege berriak ondorengoei gutxienez irtenbidea eman beharko lieke. Osasun sistema publikoaren egungo gabeziak. Herritarron eskubideen gauzatzea bermatzea. Sistema publikoa privatizazioaren arriskuetatik blindatzea. Eta gaur egungo sistema sozioekonomiko eta demografikoaren arriskuetarako prestatzea. Legearen zirriborroan dagokionez, proposatutako aldaketa juridikoa beharrezkotzat jotzen ez dugula esanez hasi nahi dugu. Ez gaude ados erakunde autonomo izatetik, enpresa erakunde publiko izatera aldaketarekin. Aldaketa horrek hau ekarriko bailuke. Lehenik eta behin, Nafarroak eskumen historiko eta esklusiboa galtzea. Izan ere, lan kontratuko langileak estatuko lan legediaren mende egongo liratekelako. Bigarrenik, kontrola eta gardentasuna galtzea. Finantza kontrolerako tresnak funtsezkoak izan ziren, esate baterako, COVID-19 ustelkeria kasuak saiesteko. Eta azkenik, beste lurraldeetako esperientzietan oinarrituta ez du abantaila kualitatiborik ekartzen. Ez ditu egungo arazoak konpontzen eta osasun pribatura deribazioen kopurua handitzea dakar. Batzuk modu interesatuan osasun sistema publikoaren ereduan agortzeaz edo krisiaz hitz egiten duten bitartean, farmazia industria esate baterako, osasun sistema publikoa ongizate estatuaren eta gure bizi kalitatearen funtsezko zutabea da. Egungo arazoa konpontzeko sistema publikoaren egituran, antolaketan eta kudeaketan jardun behar dugu. Osasun departamentuaren eskumenak baliaraziz. Ildo horretan, foru legearen aurreproiektuak jasotzea proposatzen dugun funtsezko 5 aldaketa identifikatu ditugu. Osasun sistema publiko unibertsala bermatzea, Nafarroan bizi diren pertsona guztientzat. Lehen mailako arretan, prebentzio orientazioan eta osasunaren sustapenan oinarritua. Bigarrena, sistema publikoa blindatzea,
sistema kapitalista neoliberalak bultzatutako privatizazioaren aurrean. Hirugarrena, osasun maparen berrantolaketaren aurrean, hau da, osasun eremu bakarra, barrutiak eta osasun zentroak, horren oinarrizko egitura organikoa legean bertan zehaztea eta gobernantza eredu bat definitzea. Laugarrena, langileen kudeaketa eredu autonomoa eta arina ezartzea, gure araudi propioaren bidez eta beti ere ordezkaritza sindikalarekin negoziatuta. Eta bosgarrena, gizartearen parte hartzea, sustatzea osasun politiken definizioan. Azken finean, Euskal Herria Bilduk Nafarroako osasun sistema publikoa eraldatzeko borondatea berretsi nahi dugu gaur. Horretan, parte aktiboa izanik. Prozesu honen ondoren, laster, helaraziko dizkiogu gobernuari gure ondorio eta proposamenak. Eta espero dugu aintzat arditzala eta aurreproiektua hobetu ahal izan dezagun. Euskal Herria Bildun kontziente gara osasun sistema publikoa ez dela gauetik goizera eraldatuko. Eta lege baten bidez ez direla arazo guztiak konponduko. Baina orain unea dela pentsatzen dugu eta aukera bat dugu urrats erabakigarriak emateko. Eta Euskal Herria Bildun aukera hori ez dugu galdu nahi.